ni hasi nintzen euskera ikasten, uste dut, zulo bat neukalako nire identidadean, ezta? Ni euskalduntzat neukan nire burua, baina nekien euskeraz, zeratik, Basaurin ikastola bakarra zegoelako, ni jaio nintzen garaian, ume guztiak ez ginen sartzen ikastola horretan, eta amak apuntatu ninduen eskola publikoan. Ereduan, ez zegoen besterik. Eta, ez dakit ze jaitan izan zen AEK-aren jairen baten, edo ze ama euskaltegian zegoen ordurako, holango jai baten konturatu nintzen, nintzela kapasa esaldi bakar bat botatzen euskeraz. Eta arduratu nintzen, eta oneri erremedio ipiniko diot, eta AEK-an eman izena. Eta bigarren urratxetik hasi nintzen euskerarekin. Eta ze adinarekin? Ze adinarekin? Igual 19-20 bat urtekin. Hasiko nintzen ni, bai. Eta oso esperientzia polita izan da. Da zu? Nik ez dut ikasi euskara, baizik eta berriz ikasi, zenta neukan ama hizkuntza, baruen ama euskalduna eta aita euskal herrikoa baina neuzekela euskara. Eta beraz izan da nire ama hizkuntza, gero egin nuen ere ama eskola Sehaskako ikastolan, beraz euskarazko ikastolan. Eta gero 7 urtekin hasi nintzen nire auzoko eskolan, zela eskola pribatu txiki bat, baina oso populara horrela eta dena frantsesa izena. Eta urtez galdu nuen euskara. Benetan, nekien esaten, bizikleta, zenbakia, bizpairu izen, oso gutxi. Oartu nintzen galdu nuela osorik. Oartu nintzen nire zailtasunetaz aitatxi eta amatxirekin hitz egiteko, eta hori izan nuen lehen golpe bat hola pentsatu zuz. Ze arraroa familia bakar batean ez lortzea komunikatzen, ez dugulako hizkuntza berdina hitz egiten. Eta gero, aita hemen etxean bat zeuden olako vinilo zahar batzu, eta haien artean urkoren zuzeneko bat, eta batez ere Mikel Laboaren disko batzu. Eta hori entzutean, oartu nintzen, ez nituela hitzak ulertzen, baina bai, nola zerbait ikusteko horiek honekin, nire nortasuna zegoela horretan, eta nahi nola hori ulertu eta nahi nola errekuperatu hori. Eta hirugarren fasea izan zen pixkat beranduago 5-6 urterekin, eta joan nintzen neu horriak taldearen kontzertu bat ikustera. Eta hor ikusi nuen Fermin eta konpainia zenatokian, eta hor erabaki nuen bai euskara ikasi behar nola, bai gauzak aldarrikatzeko, eta momentu berean hasi nintzen gogoarekin musika talde bat montatzeko. Hori ikusten, pentsatu nuen, hori nahi dut egin bizitzan. Talde bat montatu eta euskara zabestu. Eta hasi nintzen AEK-an 17 urterekin.